Gaur badakizute zuetzaren eguna ospatzen ari gehala hemen, ezta? Egon dira orain ikastolakoa, guaintzuek eta gero ondarretakoak etorriko dira. Azkenean, Andoain herriko guztiak egongo landatuko dezute hau. Bosgarren mailako ikasle guztiak. Egin behar deguna da gaur, hiru gauza dira. Lehenengo, area joango gea eta Jose Cruzek azalduko dizue nola landatu behar dian zuaitzak. Ze zuaitz landatuko ditugun, ondoren, iruko edo lauko taldeak egingo dituzue eta ikasle bakoitzak zuaitz bat landatuko du. Bale? Orduan, iruko taldeka batek lagunduko dio, batek helduko du zuaitza, besteak atxurrarekin lagunduko dio, atxurra botako lurra eta besteak zapaldu egingo dut. Gero, aldatu egingo dituzuen lana. Gelan, osatu dezakezue hau guztien artean hobe izango dana. Bete behar dezutena, hemen azaltzen dira. Alde batetik, zuaitzen deskribapenak eta gero hemen daude irudiak. Eta egin behar dezutena da, hau bete, hemengo zenbaki hauekin, hauek bete, utxune hauek bete. Eta hemen atzean fitxatxo bat dago betetzeko, bale? Honeaino estaltzen badugu, sartzen badugu lurrean, arbola hile egite da, zuaitza hile egite da. Eta uste badizkiogu zainak biztan, berdina. Orduan dauka, lepoa, landarean lepoa hau da, honeaino bete behar da lurrez. Bale? Nik bat aldatuko dizuet, holaxe, hortik bertatik ikusteko. Piskaba zer egin behar dezuten. Kasu enten, zainak handia daude, baina jarri horrela. Bai, ikustu dezute, lepoa ez dela oso pean gelditzen. Eta egingo dezute, iruren artean, batek atxurra hartuko du, besteak landareari eutxiko dio. Bota lurra, eta oso garrantzitsua, hirugarrenak egingo duna da, zanpatu. Bai, zapaldu. Berriro berdina. Botatze dugu lurra, bate usten ari da, eta besteak zanpatu. Jasta, hori hor dago, bain zer egite dugu. Pixka bat lurra, batzuk eukiko dezue lurra prestatu agoa, beste batzuk zue prestatu beharko dezue. Hola, belarra tokatze denean ere, hori gero hilartu egite da, bota lasai. Bota horrela, leporik ez diogu tapatu behar. Jasta, hau aldatu egongo litzake. Utziko diogu borobilori, zertarako ura hartzeko. Bai, euria egite dunean, ura hor geldituko zaio, eta zainai beti lagunduko die, hobeto heltzeko zuaitza. Bale, atxurrik altxa gabe, irunaka, eta bakoitzak aldatu behar du bat. Bale, irunaka jute zeatenean, iru aldatu. Auskaldetik hasiko gea, eta ikuste dezutena, bezala, honuntza, ez hemen dikasi, torri handi. Bale, venga, jarri irunaka. Goiatz, ane eta aize esate, ez da? Bueno, zertan esate, kontatu pixkat, venga, kontatu pixkat zertan esate. Zuaitz landatzen dira. Eta lurra, atxurrakin ba, lurrutan atxo berdota, gero hori eta dira. Eta ze zuaitz mota da? Hau da, izarra. Izarra. Ze torre zeate, bizkat eskolatik egan ikasitan hola mirar dan? Ego... Bai. Eta zer da, demiziko aldia? Ego ze torreko, hemen dike demo bateaz, tarte katorreko zeate, bizitare? Bai, urran gurten, nigo ikustea. Ah, torreko zeatela. Bai. Lukote, Xabi, Xabi, Lukote, Xabi, Lukote, Xabi, Lukote, Xabi, Koldo Jorri eta Aritz, zertan zabiltzaten zuek, venga, kontatu bizkat. Paua landatzen. Paua da, seguro? Baina da, peidatu. Eta zein dezue baina arte, venga. Ez, Aritza da. Aritza da. Hai, seguro? Oztu da behiratu, ez? Bai, Aritza. Aritza. Venga, koldo erdi baserritara, eta Aritz ere, bueno, Aritz baserritara, gaina, ze. Da txurra manejatzen da, ondo, ikasitako gizako zate ba, ez? Ni, txikitatik. Bai, Aritz, txikitatik. Zake, hau, ze? Da, guatik aizu. Zer? Guatik aizu egiten dela. Bai. Bueno, eta zein dezue ba, hor, esplikatu, pixkat? Ba, Aritzan handatu. Bai. Nola, nola. Aurena botai eurua.
gero zapaldu indu. Hau baita sartu, gero lurra bota, eta gertikan ez. Bai, egin. Hau, gero, hemen, oain belarra emate duen hau, gero ustelduta gelditzen hor azpian. Hola bai, usten, ja lepoa nola daukazuen askoz ere leheno oso behan zenukaten. Batek heldu landareari, besteak eskua potxikotik atea, eta benga. Hale, zuke, botan dezule, atxurre dobi. Ni bai. Hala, goxe Tal bisiat, segundu bat. A ver, ze zuen eginkizuna ze izaten da gaurko egunekin. Urtean da 8. urtea edo badek. Egite diagu zuhaitzaren eguna. Eta etortze ditu ikastetxe guztitako 5. mailakoak. Eta egite bakoitzak zuhaitz bat aldatze egite. Bai, 8. urtea eta gero beraiek ikuste egite pizkat gero jarraipen bat egite. Bai. Ba, aber beraiek aldatutako zuhaitzoi nola dioan. Bixitan edo tarte katotzen diola? Bai, gero uste diat, gurekin, ez hori ez da gure historia, baina uste diat udaberri aldera etortze diala, ikuste aber nola dioan beraiek aldatutako Eta omendi pasatak ego, irtzaik, pizteo zer ikasita edo... Bai, egun da hogei tipo etortze badia, eta horietatik amarrentzako balekoa balima da, nik uste nahikoa dela. Bai, bai, ikuste dut, pixka bat olara nozio basiko batzuk ematez ezkeu gualdatzeko garaian, eta bueno, nik uste beraiek bereintzako interesgarria dela. Nola aldatu behar dan, zergatik aldatze ditugun, nola izen botanikoa nola daukaten, bolako historiak, eta bueno, egun da hogei horientzako, amarrentzako, probitxezko bat ema da, guretzako victoria. Zuhaitzak zer autotunoak edo... Bai, kasu honetan adibidez aurten ditu garitzak, pagoak, urkiak, aritzak, pagoak, urkiak eta lizarrak. Eta gero taluztetan daola urritzak sortzen dizkiegu, osea, atzenean dituk hemengo landarea. Eta zean herriko lursailetan, ez? Bai. 8 urte horietan, pentsatzen. Bai, ja lekuz bukatzen nahi gaitu, baina hau atzenean udeletxearen parzela badak eta hola egin. Da urtero aldatzen dizkiegu, ba ez dakit, batzutan 120, segun urte hortan 5. mailan andoa nientzen bat aurro dena, da bera. Zergi, segi ba, nien. Venga! Ikusi dituzue, zenbat zuhaiz dagoen hemen aldatuta. Hauek dira, aurreko urtetan, zuek bezala 5. mailakoa zate. Bai. Zuek bezala 5. mailakoak aldatutako landareak, bai? Hasi ginen goian. Oain dela 8 urte, pixkanaka, beraka. Zuek aldatuko dituzue hemen azpian. Aldatuko ditugu guk hemen mendian dauzkagun landareak. Bale? Aurrenekoa. Aritza. Bai? Hori aritza. Atzeko hori ere aritza litzake. Hanbeko haiek ere bai. Haundia egindakoan horrelakoa egite da aritza. Aritza da. Gernikako arbola ere. Aritza da. Aritza da baita. O aritzaren ostoa da. Ertzainak eramate duen osto hori. Bai? Hori ere aritza da. Hori baino lehenago esan, landare guztiak, garo guk, euskeraz aritza ditzen dugu, erderaz roble, baina badu beste izen bat, dala izen botanikoa, eta izate du latiniz. Kasu honetan da kerkus. Gero esan minea ingo izuet, eh? Eta gogoratu behar dugu. Kerkus, aritza, roble. Bale, gogoratuko geha? Kerkus, aritza, roble. Pagoa. Bai? Gu gaudeen zona honi pagamendi deitze zaio, ba, igual noiz baite pagoak egontzialako, baina ez dago, baina, bai, pagoa. Erderaz, aia. Eta euskeraz, ui euskeraz pagoa, eta izen botanikoa pagus. Gugatuko geha? Bai, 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 ez dakit, ba. Pagoak adibidez, aizgorrin eta ibiltze ganean, pagoak dira, aizkolariak eta moste dituzten, enborroiek pagoa dira, altzariak egiteko ere pagoak erabiltze dira, bale? Hau da lizarra, erderaz fresno, eta izen botanikoa frasinus. Bai, ja goza zailtzen nahi dira, eh? Ja pixka bat zailtzen nahi dira, bai. Hau da adibidez, bueno, hau erabiltze da, ba, erremintan kertenak eta egiteko, eta horrelako gozetako ere bai, eta gero, hau da, San Juan bezperan zuaren ondoan jartze dan zuhaitz hori, bai? Bai, hau da lizarra. Eta baita tabernetan eta baserrietan eta etxe atarietan eta jartze dira San Juan bezperan adar batzuk. Izate dira lizarraren adarra.
Vale. Laugarrena. Urkia. Erderaz, abedul. Eta izen botanikoa, betula. Bai. Ja, urrenekoak etxea tegoatzen, baina bueno. Ikusiko ez dugu esan mina. Honen egurra adibidez, erabiltzera, norbaite badakizu ezer dan kaikua? Bai, bai, badakizu ez, demonio kaikua, baina ez da hori. Garai batean erabiltzezana esnearekin da ibiltzeko, izate da, ba, eltze antzekoa, ba, egurrez egina bai, ba, egite da urkiaren egurrarekin. Hau da urritza, urritza da urrak emate ditulako, bai? Erderaz, nola izango da orduan? Hori da, abellano. Abellano, abellanak emate ditulako. Eta zea, eta latin ez da korilus, korilus abellana. Zertan hau? Bizarra, oso ondo. Bizarra, fresno, frasinus. Gogoratu, Bizarra, fresno, frasinus. Oso ondo, urkia. Abedul, betula. Osondo, Aritza, Roble, Kerkus.